Kaixo Joseba, bani Jesus naiz. Hemen gaude Donostiako Aldezarrean eta antxoak ez baldin badaude itsasoan, hemen dakagu, Bartxepetxan. Gure pintxoek lehiaketa asko irabazi dituzte eta Aldezarreko lehen pintxo lehiaketan lehen, bigarren eta hirugarren sariak irabazi genituen. Hemen lantzen ditugu, bueno, antxoak, baina ere dakagu beste pintxo batzuk. Adibidez, ba, bakaioena, kroketak, piperra bete bakaioakin, txampiñoiakin, eta beste pintxo desberdina. Baina, ba, hemen antxoa izarra da, eta 12 modu desberdinetan aurkezten ditugu. Ba, gure bezeroak dira donostiarrak eta kanpotarrak. Azkenean, denetarik dakagu. Zinemalde garaian, izarrazko etortzen dira hemen txepetxara antxoa jatea. Orain dela gutxi, azigera ere antxoak bidaltzen, eta dakazute erosteko gure webgunean eta Espainia guztira eramaten ditugu. Txepetxa ezagutzeko bide errexena gure pintxo gaztatzea da. Ba, gure antxoak egiteko behar dugu ogila, tostatuta, gure antxoak eta gero dakagu osagai desberdina. Dakagu hemendikan jardinera, da piperrekin, hemen dakagu oliba beltzakin, hemen zentoiokin eta bukatzeko arandanosekin, mermelada bat. Orain hasiko gara jardinerakin, orain dela 125 urte sortu zen pintxoa. Horretarako behar dugu ogila, beti tostatuta pixkat, gero ere gure antxoa, da antxoa marinatua, ez da sarrazoia. Hau dara magu egiten 125 urte ere, vale? Gure antxoak. Eta gero jardinera egiteko beti behar dugu piperra, moztuta, txiki-txikila, gorrila eta berdeia. Eta gero ere tipula, eta horrekin ja, hasiko gea pintxoa montatzen. Antxoak beti, gora begira, eta alde beltzau beti erdila. Hemen dakagu gure piper gorrila, piper berdila eta tipula. Eta listo, ja pintxoa prestatuta du. Orain egingo dugun pintxoa da popularrena. Eta zergatik da popularrena? Honengatik. Hau da, zentoio krema bat, darama zentoio, maionesa pixka bat, eta gero beste ingrediente batzuk pixka sekretoa diela, bale? Hasiko gea, ogilakin, eta antxoa jartzen, beti beltza erdian, eta gero bakarrik hartzen dugu gure zentoio krema, eta jartzen dugu, eta listo. Hemen dakagu gure pintxoa. Orain arte ikusi ditugun pintxo guztiak sarituak izan dira, eta hau ere, hau da oliba beltzakin. Eta ze darama, ba, gure oliba beltza tapaneda bat, eta hemen dakagu tipula pixkat. Hasiko gea, gure antxoa jartzen, beti berdin. Zeren albotikan ikusten da kolore oso polita darama. Pero hartzen dugu oliba beltza pixkat, importantea. Zeren hau zapore oso gorra daka. Eta gero bukatzeko tipula pixkat. Hemen erdian eta horrela ja pintxoa bukatuta du. Orain hasiko gea lagorren pintxokin. Neretzako gogokoena dena. Da arandanos mermeladarekin. Eta hortarako gure antxoa jartzen dugu. Orain jarriko dugu arandano mermelada. Ondo zabaltuta beti. Eta horrela listo. Simple, baina oso, oso gozoa. Bueno, Joseba, ja dakazu hemen pintxo guztia prestatuta, eta zu bakarrikan falta zera. Nun gaude, ba, Donostiako Aldezarrean, Bartxepetxan. Bueno, agur, agur!